Kaixo, bideo honetan deskribapena motako galderak zer diren eta zelan editatzen diren ikusiko dugu. Galdera bat editatzeko, beti hemendik sartuko gara. Eta hemen dukezue deskribapena. Irekiko dotzuet eta ikusiko dugu zelakoa da. Deskribapena beti da testutxu bat. Eta ikasleak ez dauz ezer egin behar hor. Kasu honetan, hemen ipini dutzu. Formato honek ez du galdera itxura, erabiltzen da azalpen bat emateko. Adibidez, hau ipini dezaket, galdetegiaren hasieran, eta hor egiten dut aurkezpen bat. Galdetegi honetan, beste ariketa izango dituzu, tarara. Edo, igual, galdetegiaren erdian, gure dut azaldu, hurrengo 4 galderak zelan izango diren. Ipinten dut horrelako deskribapen galdera bat, eta horrek aurkeztu egingo dau hurrengo galderak. Horixe da deskribapena. Zelan editatzen da? Etortzen gara hona. Izena ipini behar dugu, nik deskribapena ipini dut, hemen galderaren testue, feedbackik ez dugu ipiniko kasu honetan, aldaketa gorde, eta listo. Kasu honetan utzi ingo dut. Hauxe da guztia. Hurrengora arte.